Epa lagunok ongi etorri Lastotxaplen kanalera, ongi etorri berriz ere gestornera. Eta nengo honetan sobre irekiera paregabea izango dugu bideo. Honetan beraz ohikoa baino askoz ere bideo laburragoa izango da, eta ere ekarriko dizkizuet beste bideo mota batzuk: Total War Warhammer, Morhaime, Overwatch eta horrelako jokoak, eta espero dut datorren astetik aurrera Twitchen ere zuzenekoak egitea, baina hori ikusteko dago oraindik. Beraz, goazen hemen behar honetan hasiko gara hemendik. Magia. Hasiko gara hemendik, eskerretik. Intzisoarentzako 3 mana punturengatik, 2 aldiz erabili daiteken magia, eta esbirro guztiei gehi bat. Apaizarentzako 4 mana punturengatik, esbirro bat isilarazten du, hau da, provokar badauka, habilitate hori kentzen zaio, eta esbirro horren kopia bat sortzen duzu. Hemen apaizentzako 2 mana punturengatik, 2 bat, eta hiltzen denean lakaio bat zure eskura doa. Paladinarentzat 3 mana punturengatik, 3 bat, eta hiltzen denean 2 dragoi lau zure eskura doaz. Eta bitxia den karta bat. Gerlairentzako 10 puntu manarengatik, masoko esbirro baten 2 kopia inbogatzen dituzu. Orain, hemen hasiko gara hemendik. Paladinarentzat 2 mana punturen truke, 3 bat, eta inbokatzen duzunean zure eskura abispa 2 bat zure eskura doaz. Neutro bat dena, mana puntu batengatik, bat, eta berriro ere sortzen da bizitza puntu batekin. Beste neutro bat 3 mana puntoren truke, 2 bat, inbokatzen duzunean 4 mana puntu duen karta bat aurkitzen duzu. Beste neutro bat, 5 mana punturen kontra, 4 bat, eta provokazioa daukaten esbirro bakoitzak 2 puntu erasoa daukate, eta hemen beste bitxi bat. 5 puntu manarengatik, 5 bat, eta eskuan dituzune magiari bere balioa aldatzen dio 5 kristaletara. Zirena hemendik gerlairentzako 2 gatik, 2 bat, eta jasaten duen mi bakoitzeko armadura kantitate hori lortzen duzu. Astierentzako 2 gatik, 3 bat, magia botatzen duzun bakoitzean, puntu bat min etxai bati edo zen etxai izan daitekena. Apaizarentzako 4 mana punturengatik, 3 zazpi bat, eta
hiltzen denean 3 puntu bizitza ematen diozu etxaiari. Oso ondo. Pikoarentzako puntu bategatik esbirro guztiak zure eskura bueltatzen dira. Neutral bat, 6 mana punturen gatik, 5-8 bat, eta botatzen duzu magia bakoitzeko 3 mana duen monstro bat inbogatzen duzu. Guazen hona. Vale, hasiko gara hemendik. Apaizentzako 5 mana punturen truke, 5 bat, eta hiltzen denean, etxaiari 5 puntu bizitza opaitzen dizkiozu. Xamanaren-txako 0 manaren gatik, gehi 2 puntu toten guztientzat. Neutro bat, bigatik, 2 bat, eta bizitza lapurtzen du. Bitxi bat, 3 gatik, 3 bat, lakaio bat kontrolatzen baduzu, 3 puntu min egiten dugu. Eta epiko bat. 3 mana punturen gatik, 3 bat. Eta inbogatzen duzunean, minduta dagoen esbirro lagunkoi baten kopia inbogatzen duzu. Guazen hona. Ziko gara mendik. Druidarentzako, intzizoarentzako, mana puntu baten gatik, 2 bat, eta hitzen denean, 2 urtsintza bat zure eskura doaz. Neutro bat, 2 mana puntu gatik, 3 bat, inbogatzen duzu. Beste neutro bat, 3 mana puntuen gatik, 5 bat, eta inbogatzen duzunean, esbirro lagun baten bizitza kopiatzen duzu. Astientzako puntu baten gatik, 2 aldiz erle daiteken magia bat, esbirro bat izosten duzu, eta izosten baduzu 2 puntu min egiten dio. Eta hemen, bitxikeria bat. Neutro bat, 4 puntunaren truke, 5 bat, inbogatzen duzunean, 3 portal sartzen ditu zure mazoan, eta lapurtzen duzunean portal horietako bat, deabru bat inbogatzen duzu, 2 delakoa eta enbestir daukan. Guazen hona. Hemendik orain, xamanarentzako 2 puntu manaren truke, 0-2 bat, eta txanda bukaeran lakaio bat zure eskura doa. Paladinarentzako 2 mana punturen truke, 3 bat, eta inbogatzen duzunean 2 listor hori da. 2 bat zure eskura doaz. Gerlarentzako 2 mana punturen truke, 2 bat, provokazioa, eta provokazio duen esbirro bat aurkitzen duzu. Neutro bat, 2 mana punturen truke, 2-6 bat, provokazioa, eta 3 puntu minduta dagoen esbirro bati. Beste neutro bat, 2 mana punturen truke, 2 bat, eta inbogatzen duzunean berondoan dauden esbirroen bizitza euneko unean berreskuratzen da. Guazen esken aurreko sauretxoarekin. Vale, 2 bitxi hemen. Paladinentzako
mana puntu batengatik, sekretu bat da. Eta etxaiak magia heltzen duenean, esbirro guztiei 2 puntu bizitza. Neuter bat, 6 mana punturen gatik, 4 boss bat, provokazio duena. Eta hiltzen denean, kutxasain gogor bat, inbogatzen duzu, 0 boss bat dena provokazioarekin. Rendiziorik gabe, mana punturen gatik, sekretu bat. Eta magia heltzen dutenean, esbirroei 2 bizitza puntu ematen die. Bale, ingo dut pantalla hau, ikusten bat, eta 2 bitxi ditugulako hasiko gara. Bekaldetik, apaizentzako 0 punturen truke, mana guztia erabiltzen duzu, eta mana kantitate horri edo gutxago duen esbirro bat akabatzen duzu. Eta hemen beste bitxi bat, palaina entzat, mana puntu baten truke, magia bikoitz bat, eta paladinaren sekretu aleatorio bat, kasu honetan 2 izango lituzke. Eta azkenengo sobretxoarekin. Gara hemen. Azteentzako, 5 mana punturen truke, 4 bat. Sekretu bat baldin badu, inboketerakoan 6 puntu min. Apaizarentzako, 2 mana punturen truke, bizitza lapurtzen du eta 3 puntu min esbirro bati. Palainentzat 2 mana punturen truke, eraso eta bizitza batera jaisten zaio, edozein esbirrori. Intzizuaren apaizarentzako 2 mana punturen truke, 3 puntu min egiten dio esbirro bati eta puntu horiak berreskuratzen duzu eta azkenengo karta. Apaizentzako 3 mana punturen truke, 3 bat. Inbokatzen duzunean esbirro bat zuntzitzen duzu eta bere bizitza eta eraso puntu guztiekin itzultzen da. Bueno lagunok, hau izan da dena, bideo labur bat eta horrengoan gehiago.